Beno, desan beharrik ez dago eskolara pozik joan direla gaur neskamotila asko. Realak eman die aitzakia ospakizun handi batean bat egiteko. Ordutegia eta jardun batzuk ere malgutu dituzte, arratsaldeko ongi etorrira joan ahal izateko. Atxeden ordua beti bezala jolasteko garaia, gaur irribarre handiagoarekin. Urduri daude arratsaldeko ospakizuna dela eta... Emozio askokoa. Bai, azkenen erreala da sentimendu bat gutzako eta asko posten gaitu irabaztea. Bihar azterketa kagu, baina gaur junbarko gera kopa ikustera. Larraitz Lukas Realeko nesken kapitainoia orain irakasle lanetan. Asmoan neukan hemen ikastolan baimena askatzea, baina ez. Lan egingo dugu tokatzen zaigun arte eta gero ja ikasle guztiak juten direnean saiatuko gea autobusaren atzetik juten, ospatzen. Errealaren garaipenak emozioak astindu ditu adin guztietako jende artean eta gaur ikastetxetan ere pistakoa da. Kamiseta elastiko txuri urdinarekin etorri dira asko eta asko. Baita uniformea ematen duten ikastetxetan ere. Beste ikastetxe honetan zuzendariak aitortzen du ostiralean eskaria jaso zituztela haurrak soinean elastikoarekin joateko eta baimena eman diete nahi zutenei berde kolore utzi eta txuri urdinez joateko. Hori ospatzeko, familiarekin, lagunekin. Klasean ez gaude oso adi, baina hau ez da gertatzen egunero. Larun bateko sukarrak irauten du. Dudik gabe, gaur erdi jaingo dugu, gaur ospakizun eguna da, osea, atope Realakin.